gobernuak ezarri nahi duen erreforma hau azkenean eragiten duena da ikasleon ikasbaldintzak okertzea eta batez ere bilakatzea hezkuntza zerbait pribatua eta gutxi batzuen eskubidea izango litzatekeena guztiona izan beharrean. Berez, geratzen zaigun alternatiba bakarra erreforma hau desobeditzea da eta gure hezkuntza eredu propioaren alde pausoak ematen hastea. Uste dut oso garrantzitsua dela ikasle guztiok bat egitea, azkenean hau guztioi eragiten digun zerbait delako, ez bakarrik kolektibo batekoak edo ideologia batekoak, baizik eta ikasle guztioi berri eragingo digulako erreforma hau. Horretarako hemen UPEn zazki egin dugu guztiok bateratutako asanblada bat, ez bakarrik kolektiboena eta ikasle kontseiluarena, ikasle guztiek parte hartu dezaketen asanblada bat egin dugu, eta asanblada horren bidez dinamika ezberdinak aterako dira guztion diskursoa bateratu izango da eta horrela elkarren arteko konfrontazioa ekiditeko. Aurrera egiteko, gaur atera gara, baina mobilizazio hau ez da egun batekoa. Hau aurrera atera egin behar da, dekretua ja berez baiezkoa atera duelako eta NUPEn adibidez sinaduren bitarte saiatuko gara errektoratutza dela bere eskuetan dagoela erreforma hau aplikatzea edo ez, presioa sartuz ez erreforma hau ez aplikatzeko. Ikusi dugu, ezin garela hemen gelditu, erreforma honi aurre egiteko beste pauso batzuk daudela eta horien artean izango da gure hezkuntza eredua zein den erakutsiko dugu. Horretarako hemen NUPEko asanbladatik antolatu dugu herri unibertsitatea eta bertan izango da guztion parte hartze eta izango kolektibo bakoitzak egitarau propioarekin. Gu DBH lehenengo mailatik laugarren maila arte eta batxilergoko bi kurtsoak antzeko dinamika aurrera eramango dugu, erreforma hauei planto egingo diegu eta aldi berean guk gure hezkuntza propioan aurrera pausoak emango ditugu, adibidez herri eskolak martxan jartzen, gure edukiak lantzen eta ikasleriari gure mezu eraikitzailea helarazten eta hauek konpartitu dezaten.